Kaixoga, azken lana nola editatu ikusiko dugu bideo honetan. Nik uste dut honena, azken lan zaharra ezabatu eta berria egitea dela. Horretarako jarduera gehitu eta zereginak fitxategien igoera aurreratua. Izena jarri, azken lana 24. Hemen instrukzioak idatzi, kopiatu egin ditut aurreko azken lanetik, hau borratu egingo dut linka ez dabilelako, eta berriro egingo diot linka Word dokumentuari, horretarako hauxe aukeratu, hori jakingo duzu, arakatu, 24. karpeta aurkitu, azken lana, okertu egin espresak egin nahi izateagatik 24, azken lana aukeratu eta onartu. Linka egina dugu, data jartza izango da kontua. Bueno, kurtsoa abuztuaren 22an hasiko dugu berriro, beraz, 22 eta abuztua. Ordua nik beti jartzen dut, hori, egunaren hasiera. Eta 22an hasiz gero, irailaren 5erako entregatu beharko dute, 5 iraila. Eta hilabetea, ordua, azken momentua. Hau, epez kanpo bidaltza debekatzeko, megabat jarriko diogu, gehienezko, eta irakasleari abisuak bidaltzeko, bai. Gorde eta erakutsi. Oker ez banabil, gaia editatu izango dugu. Badazpadera ikusi egingo dugu, azken lana ondo jarri dugun. Bai, hauxe da, gai horri dagokiona. Beraz, orain, bi pausotxo besterik ez zaizkigu falta. Bat, aurreko azken lan zaharra ezabatzea, hori isa honen bidez egiten da, baiet izango diogu, eta berria lekuz aldatzea, geziek. Imprimatzekoaren eta erantzunaren artean jarriko dugu. Bueno, pues horixe da guztia. Ikusiko duzu hementxeia azken lan berria daukagula, txukun, eta ongi editatua. Tiraga, besterik ez ea honekin moldatzen zaren. Aio!